Bai, eguardion guztioi eta mi esker etortzagatik. Bueno, gaurko konparentzia honetan, lehen aipamena Kataluniari begira egingo dugu. Lehenik eta behin gaur Katalunian berriro ere operazio polizial bat garatzen ari da. Eta zentzu horretan berriz ere EH Bildutik eta Ezkarreko Independentismotik gure elkartasuna adierazi nahi diogu atxilotuei, bere senidei eta bere lagunei. Baina bigarrenik mezu politiko bat ere larazi nahi diogu Kataluniako herri subiranistari. Atzo esan behar diegu, atzo Eusko Alderdi Jeltzaleak ez zuela ordezkatzen herri hau eta atzo Eusko Alderdi Jeltzaleak ez zuela ordezkatzen herri honen gehiengoa. Ez duela inondik inora erez hori ordezkatu izan. Eta beraz, EH Bilduk eta Azkera Independentistak, Kataluniako herri zuenan esan nahi dio berriz ere, bere jakin gaudela eta herri honen gehiengoak ez dula abalatzen inondik inorarez atzo Euskal Herri Jertzaleak egindakoa. Atzo gure ustez, ondorio larriak eduki dezaken gauza gertatu zen Espainiako Kongresuan. Gure ustez gainera, seguraski ez direnak ikusiko epe motzean baina epe hartain luzean ikusiko direnak. Alde batetik atzo politikaren deskreditorako beste horratz bat eman zen, eta gure ustez hori nahiko nabarmena da, atzo Eusko, Eusko Alerri Jeltzalea bere hitza jantzuen, eta beraz politika jadanik deskre, desakreditatua balin badago, atzo beste bat egin zuen. Bigarren iguretzat oso larria dena. Gu munduan edo mundura ateratzen garenean, badago gauza bat mundu osoan Euskaldunei onartzen zeguna, eta da Euskaldun hon hitza. Horregatik gera ezagunak. Eta Euskaldun hitza ez da jabebo pribatua erabili daiteken konzeptu bat. Hori jabego kolektiboa bat da, herri honena da. Eta horrek esan nahi du alderdi batek ezin duela hori lurretik pasatu, ero lokaztu. Eta guk uste dugu honek termino filosofiko eta politikoetan baduela esan nahi oso hondia. Atzo, identitate zeinua den konzeptu baten inguruan gauzak gaizki egin ziren. Eta guruztez horrek edukiko ditu bere ondorioak. Eta hirugarrenik gezurrak erabiltzen ari dira, etengabean, gezurrak. Eta zeintzu dira gezurra hauek? Balde batetik esaten da atzo Euskal Agenda defendatu izan zila. Eta hori ez dagia gazteizko legebiltzarrak eta nafarroko legebiltzarrak gehiengoz eskatu dute aurrekontu hauek ez sustengatzea. Eta beraz, ezin ez daitek esan Euskal gehiengoaren izenean hori egiten dela. zen eta bi parlamentuek, biak alabiak, esan dute hori ez dela horrela. Gezurra da, esatea, ziudadanosek egin behar dituen politikak ekiditzeko egiten dela horratxau zen eta ziudadanosek jada agindu egiten du estado honetan. Ziudadanosen politikak aplikatzen ari dira. Ziudadanosen markatzen du agenda politikoa momentu honetan. Eta gaurkoa, Katalunian, beste adibide bat da. Ez bakarrik hori, milio jaunak esan gaur, egun da barroko eta magustaren inguruan, hori akreditatzen du. Ziudadanos da momentu honetan agenda politikoa eta lidergo politikoa egiten duen alerdia estaduan. Beraz, ez dago hori ekiditzerik alako maniobra batekin. Gezurra da, egun da berro eta dela, gaur milo jaunak esan duen bezala. Gu berriro diogu eta azken hilebete luzetan esaten ari gara, argi eta garbi, egun da berro eta gelditzeko etorri da. Gelditzeko etorri da. Eta nominalki egon daiteke ero baina beraien politikak aplikatu egingo dira. Eta gezurra da, gaur berriz ere argi ikusi denez, honek sustatuko duela irtenbide demokratiko bat Kataluniaren txat, ero Euskal Herriaren gezurra da. Eta gu oso gaude. Gu kezka larriz bizi dugu egoera hau. Eta gainera gaur, Andoni zarri entzun diot, esaten EAEko alderdi nagusia direla, eta zentzu horretan baduela ardura berezi bat, eta gu horrekin ados gaude, nola ez. Eta beraz, lokomotora lana egin behar duela alderdi horrek. Guk aldiz ikusten ari garena da lokomotora horrek ero atzera ero geldiri dagoela, lokomotora horrek ez dakila nora jun nahi dun, lokomotora horrek ez dakila zebiretan dagoen, eta are gehiago, lokomotora horretan nortzukin egin nahi bidaia ere ez duela argi. Eta hori guretzat oso kezkagarria da. Guk momentu honetan Euskal Herri jeltzalea eta Orkuluren gobernoa guztiz nora ezean ikusten dugu eta hori guretzat oso arazo larria da. Horren adibide bat da atzo gertatutakoa. Goizean autogobernuaren inguruan adostasun batetara heldu ginen eta adostasunera heldu ginen bai beraiek eta bai gu, baina gure kasuan gu koherente izan garelako hauteskundetan defendatutako programarekin. Gu abertzalea gea, independentista gea, erabakitzeskoaren aldekoa gera, Euskal Herria nazio badela onartzen dugu eta zentzu horretan sinatu dugu alako preambulo bat. Eta aldiz, baita ere, atxaldean, EH bildu jarrera koherente bat mantendu du, ez ezkoa bozkatzen aurrekontuei. Aldiz, Eusko Alde Dijertzaleak bai ezkoa bozkatu zuen. Gu jendeari esan nahi duguna da, norbaite pentsatzen balin badu, bide bat eta bestea kompatiblea dirila oso oker da bil. Norabide kontra jarrian dihoazte atzo hartutako bi erabakiak. Eta zentzu horretan argi eta garbi, esan nahi dugu, goizean irekitako aukera aurrera egiteko Euskal Herri Jertzaleak aliantza politikak aldatu behar dula. Argita garbi. Zen eta bestela berriz ere kondenatua izango da berriz ere egun da berrogetan aplikatzen duten blokearekin beto kapazidadea onartzera. Baita ere autogobernuan ere bai. Eta guk uste dugu hori esan bertzaela jendari eta gu hori keskaz bizi dugu. Azkenik, esango genuke. Politikan bimotatako taldeak daude eta bimotatako militanteak ero arduradunak. Itza betetzen dutenak eta betetzen ez dutenak. Guk argi eta garbi esan nahi dugu zirkustantzia historikoek zirkustantzia historikoek momentu honetan gero eta ardura gehiago edukitzera eramango gaituztela. Argi eta garbi zirkustantzia historikoek herri ikuspegia indartzera eramango gaituztela. Argita garbi. Eta zirkustantzia historikoak, bai nazionalak eta bai sozialak, buru jabetzaren aldeko apustu egitera eramango gaituztela. Dudari gabe. Eta zentzu horretan, ezker independentista eta atxe bildu bere jendeari izan nahi da gu pres gaude zama hori gure gainean jartzeko gu pres gaude ardura historiko horrekin aurrera egiteko. Gu pres gaude ardura politiko hori azken motorreraino eramateko. EH Bildu beraz bere hitza ematen du herriari, Euskal Herriari. Eta esaten dio guk zirkunstantzia historiko honetan ardura politiko osoz jokatuko dugula. Eskuta esku zabaltasunez bai, baina ermotasunez ere bai guk uste dugulako Euskal Herriak beste estenatoki bat merezi dula bai alor nazionalean eta bai alor sozialean. Gu konbentzituta gaudelako Ciceronek esaten zuen bezala gure asmoa herri honentzat izan behar dela herri jakintsu bat, gobernu zintzo bat eta lege justoak e, edukitzea. Gure ustez herri honek askotan frogatu izan du historian zehar diruaren gainetik, eta ez dugu esaten diruaz dela importantea, garrantzitsua da. Baina diruaren gainetik gauza asko jarri ditu, mai gainean. Norbaite pentsatzen du ikastola sortu zirenean herri honetan, norbaitek dirutaz pentsatzen ari zela. Nior, ez du norretaz pentsatzen. Norbaite pentsatzen du herri honek Euskararen aldeko egin duen lan eskerga dirutan pentsatu izan dula. Sekulan ez. Herri mina eta herri ikuspegiak, eraman du herri hau, bere autoerak eta egitera, eta are importanteagoa dena, bizi iraute prozesu batetara. Eta arun generi esaten dugu, oso importantea da dirua, bai, baina dirua ez da dena, dena ez dago salgai, dena ez da merkantilizatu, badakigu kapitalismoak hori egiten dula, baina badira gauza, importanteagoak. Lehen aipatu dugu balore bat euskaldunena, hitzarena. Zenba balio du hitzak? Hitzak dirutan, ze boltsetan eh kontabilizatzen da hitzaren balorea. guretzat balore badu eta herri honentzat ere bai. Eta azkeni jendari izango niokena da. Tentuz jarraitu zen badiru datorren. Nora datorren? Zer egiteko datorren eta zeintzuk izango dira obra horiek eingo dituzten enpresak. Hori oso ebaluaketa posible eta e, interesgarria izan daiteke.